Historia hasten da Sirakusa. Eta horan lehenengo galdera da, ba ote dakizuten Sirakusa non dagoen. Horan lehenengo kuestioa da Sirakusa. Non dago? Eta kokatuko gara hirugarren mendea Kristo aurretik. Orduan geografiako galdera, non dago Sirakusa? Eta geografiako galderaz gain, historiako galdera, bueno, hirugarren mendea Kristo aurretik. Eta ze gertatzen zen, ba, hirugarren mendean, inguru horretan, ba, Kristo aurretik. Eta hori da bazuek, ba, pixka bat pentsatu behar dezutena eta girotu behar zarete. Nik pentsatzen dut, Grezia ezagutuko dezutela, eta grekoak, greziarrak, dena menperatu nahi zuten. Inbaditu nahi zuten, egia esan da. Eta aipatu dezuten bezala, egia da, erantzuna ondo eman dezute txatean. Sirakusa hemen dago. Sicilian dago. Gertatzen da, greziarrak Italia inbaditu zutela, greziarrak Italia inbaditu nahi zuten, eta Sicilia ere inbaditu nahi zuten, baina topatu zira, bueno, arazo txo batekin topatu zian grekoak, greziarrak arazo txo batekin topatu zian, eta Sirakusan hirugarren mendea Kristo aurretik bizi izan zen pertsona bat, baneko famosoa, denok ezagutzen duguna, eta bere, bueno, berarekin historia edo gertaera asko egon zian, eta gaur gertaera horietako bat komentatuko dugu, ze gertatu zen ba, pertsona honekin. Eta gu lantzen egian gaierako, bada oso adibide aproposa eta egokia, eta da benetazko kasua, benetazko adibidea. Ba, zuek zuen ikasle, YouTubeen daukazute bideoa, eta zuek LH-ko ikasleekin erabil dezakezute. Bideoak oso erakargarriak dira ikasleekin erabiltzeko. Guk daukagun sistema honetan, bideoak ezin ditugu erabili, orduan argazkiek erabiliko ditugu, ba, bideoak erabili beharrean. Hor daukazute Sirakusa. Hor daukazute Sirakusa. Sicilian dago Sirakusa, eta greziarrak inbaditu nahi zuten, greziarrak, bueno, bai, nahiko maltzurak ziren. Gau, ze gertatu zen Sirakusa? Bueno, hau hemen daukazute Sirakusaren marrazkitxo bat, errege bat zeon, Sirakusan, Hieron erregea zegoen Sirakusan, eta Hieron erregea zen, ba, Sirakusako, bueno, jaunda jabe. Baina Sirakusa jendea pozik bizi zen. Bueno, bere diktadura egongo zen, baina, bueno, maten du, nebintzat, ez daukat referentzia, ba, beldurra, Sirakusako biztanleek beldurra zuten, ba, greziarrak etorriko ziren, eta greziarrak dendena inbaditu, eta beraik nahi zuten, ba, italiarrak izan, eta ez greziarrak izan, eta beldurra zuten. Itxasportua zuen, eta Mediterraneo inguruan, ba, aritzen ziren, Sirakusako itxasportuan. Eta Sirakusako itxasportura iritsi zen untzi bat, eta untzi honetan pertsona bat jetxiko da. Eta hemen daude bere gurasoak itxaroten. Pertsona gazte bat, 18, 20 urteko pertsona bat, hortxe daukazute, eta pertsona hori jaisten da, ba, untzitik. Gaur esango genuke, ba, bueno, ba, juntzala Erasmusa egitea. Gaur Erasmusa egiten dugun bezala, ba, bagarei hartan ere, ba, bere aitak bazekin ze garrantzia zen, garrantzitsua zela ikastea. Eta bazekien bere semea argia zela. Ordan bidali zuen Alejandriara. Garai hartan ikasteko tokirik onena Alejandria zen. Han matematikari filosofo onenak zeuden. Adibidez, Euklides. Euklides matematikaria, segurazko matematikan, Euklidesen gora berak, Euklidesen geometria landuko dezute matematikan, bueno, ba,
Ba, juntzan ikastea, eta gauza asko ikasi zituen, eta oso argia izan zen. Eta, bueno, ba, bueltatu zen Erasmus, bueno, Erasmus. Bueltatu zen, eta bere gurasoek, itxaroten daude, eta, bueno, eta etxera joaten dira. Eta bera kontatzen die, ba, bueno, begira, jun naiz, eta hau ikasi dut, eta oso jende famosoarekin edo onarekin edo jakintxoekin egon naiz. Ze gertatzen da, ba, bere aitak bazekin argilla zala, asko ikasi zuela, eta nahizun, ba, lan bat, ba, bizitza aurreteratzeko. Eta erregaren gana eramaten du, eta erregaren gana joatera Arkimedes eta bere aita. Ba, bere erregeak lantxo bat ematen dion, ba, dirua edo bere bizitza aurrera ateratzeko. Eta hor dago erregea, ba, noski, erregeak di bere koroa dauka, erregeak bere boterea beti erakutsi nahi du, eta orduan, ba, bueno, ba, erregea topatzen da, ba, Arkimedesekin eta bere aitarekin. Eta erregeak, bueno, ba, bere esaten dio, beitu, nesemea oso argia da. Eta erregeak, ostras, ba, nik arazotxo badaukat. Eta nire arazotxoa da, badagoela hemen norbait, ba, nire ustez lapurtu egiten dit, urrea. Badago lapurra den norbait. Susmak dauzkat, baina ez daukat frogarik. Eta erregeak, ba, bueno, ba, ez daukat frogarik, eta, bueno, frogaren bat aurkitu beharko nuke. Horren, Arkimedesei plantatzen dio arazoa, izu, Arkimedes, begira, nire bitxigileak koroa egin dit. Baina nire ustez, koroa hau ez da urrezkoa, berak esaten du, baietz. Nire ustez, urrearen kin batera badago beste zerbait, eta lapurtu egiten ditu urrea. Eta bitxigileak, ba, bueno, bere itxurra ikusita, badauka neko tramposo itxura. Eta nik uste lapurtu egiten didala. Horan hor daukazu bitxigilea, ba, hauxe da. Hau da bitxigilea. Eta geak, ba, bueno, ba, ez zion bere itxurak konfiantza handi egirik ematen. Orduan bitxigilea hau da, eta seguru, ba, daka lapur aurra. Arkimedesi arazori planteatzen dio, zu Arkimedes. Zuk uste duzu, nola jakin dezakegu koroa urrezkoa dela. Bakarrikan urrezkoa. Eta eskatzen dio, Arkimedesek eskatzen dio denbora. Denbora eskatzen dio. Eizu bai, ira baina nik denbora behar dut. Ni seguru nago arazoa ebatzi zela, ni ziur nago badaki dela, baina denbora da. Orduan Arkimedesek pentsatu behar du. Eta bere aitarekin, ba, batera egiten da, eta bere esaten dio, izu Arkimedes, baina zuk hau nola jakingo duzu? Eta Arkimedes, bueno, nik uste dut, ba, volumenarekin, eta masarekin, zehose egin dezakegula, eta zehose planteatu dezakegula, identifikatzeko ea koroa urrezkoa den, ala ez den urrezkoa. Ba, sistema homogeneoa urrezkoa den, ala heterogeneoa den, ba, beste zerbaitekin urrea dagoela. Eta horan Arkimedes, pentsakor dago, eta, bueno, bide, bueno, guazen, ba, joan gaitezkeen toki bakarrera, eta garai hartan, etzegoen, ez futbol kanporik, ez zinerik, ez dakit tabernak egon gozien, baina ez dut uste taberna asko izako. Eta, bueno, garai hartan, piztinak onbean zeuden baino publikoak, etxeetan ura zen iristen, eta ordan, ba, joaten ziren garketa egitera, joaten ziren baino publikoetara. Taran, baino publikoetara joaten dira Arkimedes eta bere aita. Eta orduan, baino publikoetan zeuden urrezko ontzitxo batzuk, eta urrezko ontzioetan ba, sartu egiten dira arpa egiteko. Eta orduan, Arkimedes sartu egiten da, Arkimedes atera egiten, eta orduan Arkimedes sartzerakoan eta atzerakoan konturatzen da, urren maila igo eta jetxi egiten dela. Orduan, konturatzen da Arkimedes igo eta jetxi egiten dela ontzi honetan. Eta Arkimedesek ja emate, soluziorekin ematen du. Bonbila etzegoen asmatuta, orduan kandela piztu egin, garai hartan kandelak zeuden, zoran kandela piztu zitzaion. Famosoa da Eureka. Eureka, konkurso guztietan galdetzen dutena, Eureka. Eureka, lortu dut. Hori izan zen Arkimedesek deiadarka ba, esan zuena, eta biluzik atera zen, eta biluzik korrika soluzioa topatuta joan zen
eta esaten dute hau egia zela, hala gertatu zela, ba, biluzi joan zela korrika, eta orduan erregearen gana joan zen, Hieron erregearen gana joan zen, eta pentsatu zuen plan bat, edo planifikatu, diseinatu, hobeto esan da, diseinatu zuen esperimentu bat, ikerketa bat, ikerketa moduan diseinatu zuen esperimento bat, esperimento horren bitartez, ba, erakutsi zion erregeari, Hieronei erakutsi zion, Hieron erregeari erakutsi zion, ba, koroa, ba, urrezkoa zen, ala ez zen urrezkoa. Horan, orain, utziko dizkizuet, bizpairu minutu, utziko dizuet, zuek pentsatzeko, zer egin zuen Arkimedesek. Eta nola egin zuen. Eta zertan datzan. Horan, nik ere atseden txiki bat hartuko, bizpairu minututakoa, zuei ere utziko dizuet atsedena, eta gero ikusi.